Hau, fisika eta kimikan natura eta ikusten doguzan gertaera asko ulertzen laguntzen dozku. Zetaz dauen osotuta materia, energiak zen olako aldaketak sortu aldauzen. Txiskero baten sugarra zelan sortzen dan, edo Usain Boltek munduko errekorra utzi ebanean, zen olako abiadura eta azelerazioak eukie bazan. Gainera, urregoko urtietan, ikasketa zientifiko teknikoak jarraitutia gure baldin badozuez, ezinbesteko ikasgaia da. Horretarako kurtsoan zehar zenbait gai jorratuko doguz. Baina gai horretzek Marisak azalduko zuen hobeto. Marisa? Marisa! Marisa! Bai, gaiak azalduko ditut orain, Bai. Gure kurtsoa dago banatuta 3 balaketetan, beti bezala, eta lehenengo balaketan hasten gara kimikako partearekin, ematen ditugu, jadanik ikusita dituzuen gai batzuk, egitura atomikoa, taula periodikoa eta lotura kimikoak, noski, 4. mailan eman dugun sakontasun gehiagorekin, eta jarraitzen dugu kimikaren oinarrizko legeekin, masa konservazioa, proportzio definituak, eta amaitzeko formulazio ez-organikoa. Nola izendatzen diran konposatu kimikoak. Hori lehenengo balazioan. Bigarren balazioan, lehenengo bigaiak ere dira kimikakoak, lehenengo oso laburra da, nahazteak eta soluzioak, eta amaitzen dugu erreakzio kimikoekin. Horren ondoren hasten gara fisikako partearekin, eta zinematika aztertzen dugu fisikako lehenengo gaian. Hor badakizue, egiduraren azterketa egiten dugu, eta horrekin amaituko genuke 2. ebaluazioa. 3. ebaluaziora pasatzen gara, dinamika, indarren azterketa egiten, indarrak nola eragiten dituzten gorputzetan, eta amaitzeko energiaren ikuspuntua. Ia fenomeno berdinak, baina energiaren ikuspuntutik. Hori izango litzateke fisikako azken gaia. Eta horrekin amaitzen dugu, lehenengo batxilergoan ematen dugu. Bueno, orain Asier azalduko dizue nolako izango da eguneroko lana. Venga, Asier! Fisika eta kimika ikasgaia Moodle plataformaren bitartez bideratuta daukagu. Bertan, informazio guztia eta zenbait jarduera aurkituko dira. Apunteak, ariketak, simulazioak, galdetegiak eta guretzako interesgarria izan aldan edo zer. Ebalaketan zehar, zenbait idatzizko froga aurkituko dira. Eta ebalaketa bateko baitzaren ostean, nota igoteko aukeria be egongo da, lan baten bitartez. Aiztu barik, ebalaketarago 3 praktika aukiko duguz. Horra adibide batzuk.